Naiz eta ikastaroa online izan, buruz buru askotan izaten gara ikaslearekin. Direla tutoretzak, direla mintzasaioak edo direla bestelako konsultak. Horretarako normalean Skype tresna erabiliko dugu. Baina orain ikusiko dugu zer egin Skype bidez egindako lan horietako batzuk edo edukietako harreman horietako batzuk grabatu nahi baditugu. Bai gero ebaluazioan erabili ahal izateko, bai lekukotasuna gordetzeko eta edo besterik gabe programazioko lanketa bezala erabiltzeko. Horretarako Audacity programa erabiliko dugu. Imaginatu, gu nahi duguna, tutoretza osoa grabatzea dela. Orduan lehenik eta behin, Audacity zabaldu, eta grabatzen jarriko dugu. Noski konprobatuko dugu, grabatzen duela. Ikusten duzu, honekin volumena, mikroaren volumena kontrolatuko dugu, altuago edo bajuago jarriz, eta leioa itxi edo txikitu egingo dugu hobe esateko. Ondoren, deia egingo diogu dagokion ikasleari, arekin arituko gara tutoretzan, gora eta bera, pasako dugu gure ordu erdia, gure ordu betea, eta gero agur esan ondoren, berrirore Audacityra itzuliko gara, eta grabaketa gelditu egingo dugu. Hementxe daukagu tutoretza osoa grabatuta. Naiz eta guri zati bat baino ez interesatu, lehenik eta behin eta badaezpada ere, gorde egingo dugu egindako guztia. Baina MP3 bezala gordeko dugu, leku gutxiago okupatu dezan, eta erresago izan dadin gero, bai posta elektronikoz bidaltzen edo besterik gabe alde batetik bestera mugitzen. Horretarako, export aukera erabiliko dugu. Orain editatu egingo dugu. Alde batetik, grabazioaren volumena ilo edo jetxi dezakegu. Oso baju edo oso altu editu bazaigu. Eta ondoren, moztu egingo dugu interesatzen ez zaiguna. Imaginatu, hemendik atzerako guztia ez zaigula interesatzen. Orduan, xaguaren punteroarekin eta xaguaren ezkerreko botoiarekin klikatuta, punto bat markatuko dugu. Ondoren, arrastaka eramango dugu. Bai? Eta goreizi itxurako ikonoa sakatuz, ebakingo dugu. Eta orain bai, orain gordeko dugu, berez, guri interesatzen zaiguna lehen bezala. Export aukera erabilita.